ikasturte berriari hasiera ofiziala emateko elkartu gara gaur. Ikasturte berria da Euskal Herriaren etorkizunera begira ikasturte erabakiorra izan behar duen ikasturtea daukagu aurrean. Egoera zailan gaudela ezin ezkutatu. Egoera sozioekonomikoak ez dakar berri honik aspaldi honetan. Eta gatazka politikoa eta beren ondorioen prozesua ere maldan goran ibiltzea tokatzen ari zaigu. Gizartea nekatuta eta nazkatuta dago. Beste batzuk sortutako egoera baten ondorioak ordaintzen ari da eta eragile politikoei irtenbide argiak eskatzen dizkigu. Horregatik, gaur azten dugun ikasturtea ezin da beste ikasturte arrun bat izan. Gizarteari erantzunak eman behar dizkiogu. Ez da izango ikasturte erreza. Erabaki batzuk hartuta daudela somatzen delako. Espainiako gobernuak erabakita dauka urratsik ez ematea gatazkari irtenbidea emateko eta bakea zein normalizazioa errealitate bat izateko. Madrid ha decidido imponer en Euskal Herria por vía judicial un modelo que no es capaz de ganar en las urnas. La recentralización no solo no nos permite dar pasos adelante, sino que se está traduciendo en una constante involución de derechos a Euskal Herria y sus instituciones, desde los ayuntamientos hasta los parlamentos. Eta guzti honek, Lakua eta Iruñeko gobernuen politika neoliberalek eragin dituzten murrizketekin batera. Herritarrengan eragiten du era bortitz eta zuzen batean, egunerokoa baldintzatuz osasungintzaren moduko arlo oso sensibleetan. Inposatu nahi diguten eredu honek guztioi eragiten digu. Bai, onkologikoan arreta eskatzen duten entzat, bai, osasunbideko sukaldeen privatizazioa jasatzen dutenen. Gure seme alabentzat aukeratu ezin dugun hezkuntza ereduari eragiten dio, apenas baliabiderik ez duten pertsonen asistentzia sozialari, pentsionistei. Udalen baliabide ekonomikoei eragiten dio eta ondorioz eskaini behar dituzten zerbitzu guztiei. Ludoteketik hasita etxe bizitza politikaraino. Y frente a esta realidad, hay quien se empeña en ver brotes verdes. Tal vez estén convencidos de que cuando se complete la desaparición de derechos laborales y sociales, de la protección social, de reducción de salarios y destrucción de empleo, habrá brotes verdes de los que disfrutarán exclusivamente los más favorecidos social y económicamente. Egoera ekonomikoa buelta ematen ari dela esatea errespeto falta da. Jendearen gehiengoari errespeto falta izugarria. Errealitatea erabat bestelakoa baita. Eta gainera, ardura gaizki pasatzen ari direnengan jartzen dutela ematen duelako. Murrizketa guztiak onartzean hasiko dira gauza konpontzen. Norentzat hasiko dira konponbide hauek. Egoera hori da, baina ikasturte hau ezin dela beste ikasturte arrunt bat esan dugu. Horregatik, gure konpromisoa egoera aldatzea da. Euskal Herria Bildurentzat, erakundeak eraldaketarako tresna nagusia dira, udaletxe txikienetatik legebiltzarretara. Ez bakarra, eraldaketa soziala ezin baita gizarte eragile eta gizartearekin lan egin gabe burutu, baina bai oso tresna garrantzitsua. Krisiak agerian utzi duenez, erakundeek egun duten funtzionamendu eredu eta azpiegiturekin ezin dira gizartearen eskubideak bermatu. Espekulazio eta kapitalaren mesedetan funtzionatzeko diseinatuta baitaute. Egitura berriak behar ditugu lan egiteko modu berriak, gizartearen eskubide sozialak, osasungintza, hezkuntza eta enpleguaren alde lan egingo duten eredu berri eta berritzaileak. Izan ere, erakundeak eraldaketa sozialerako tresnak izango dira baldin eta bertan parte hartzen duten eragile politikoek horretara bideratutako proposamenak lantzen badituzte. Eta horregatik da horren garrantzitsua Euskal Herria Bildu eta bere ordezkarien lana. Dagoeneko hori erakutsi diogu gizarteari.
Se habla mucho de líneas rojas, pues esta es nuestra línea roja. Euskal Herria Bildu no va a permitir la destrucción de los derechos sociales y laborales del conjunto de la ciudadanía. Vamos a defenderlos de manera activa en todos y cada uno de los ámbitos. La actual situación ha mostrado el fracaso de políticas e instrumentos basadas en objetivos sin contenido social, políticas que tienen como objetivo cumplir un determinado déficit y no cumplir las demandas sociales. Frente a ello, en Euskal Herria Bildu tenemos clara nuestra dirección y que nuestro trabajo y nuestros objetivos pasan por la defensa de una sociedad de bienestar, del empleo de calidad, de servicios públicos, de la responsabilidad con el medio ambiente y de poner a disposición de los ciudadanos y ciudadanas de las instituciones y hacer de las instituciones los instrumentos necesarios para hacer frente a los retos de futuro como la investigación y la innovación. Soluzioak emateko egoeraren krudelkeriaz jabetu behar gara eta argi izan Euskal Herria barrutik eraiki behar dugula. Ez bakarrik ikuspegi nazionaletik, eremu sozialetik ere. Inposatu nahi diguten eredua izan da egoera honetara ekarri gaituena. Eta eraiki nahi dugun gizarte eredua beste bat da. Guztion artean, eraiki behar duguna politika propioak bultzatuz beti ere gizartearen borondatea eta lehentasunak kontutan hartuz. Vamos a construir este país con propuestas concretas para el día a día de quienes aquí vivimos. Con especial atención a los más de 223.000 personas desempleadas que hay hoy en día en Euskal Herria. Creación y reparto de empleo, reducción de horas de trabajo, un sistema público fuerte que no deje caer a los más desfavorecidos, una fiscalidad que permita sostener el sistema público y el tejido productivo que trabaja para el país y no al servicio de las empresas que imponen eres y destruyen empleo. Kontrakoa, sinestarazi nahi diguten arren, alternatibak egon badaude. Eta gauzagarriak eta eraginkorrak dira, kudeatzen ditugun erakundeetatik erakusten ari garen moduan. Egoerari buelta emango diogu Euskal Herritik eta Euskal Herrirako lanean, Euskal jendartearekin eta Euskal jendartearentzat. Behar diren politikak aplikatzeko, adostasunak bilatuko ditugu. Horretarako prest dauden guztiekin.